urte betetzen dira argi eta Iñaki bizia galdu zutela. Gaur, martxan jarri eta 29 urte beranduago, salbuespenezko dispertsioaren neurriak indarrean darrai oraindik. Oraindikan ere indarrean mantentzen den salbuespenezko politika honen dispertsioaren 29 urte hauetako ondorio larriena. Preso politikoak bizitatzera joateko errepidean bidaia egin ari ziren 16 zenide eta lagunek bizia galdu dutela da. Argi Iturralde eta Iñaki Balerdi Lasarte Oriatarren kasua da. Momentu hartan, preso politikoa zen Juankar Balerdi beraien semea eta anaia bizitatzeko egin behar zuten bidaia luzean bizia galdu baitzuten. Jose Balerdi, aita ere, bere semea bizitatzera zegoana larriki zauriturik geratu zen. Argi eta Iñaki oraindikan ere indarrean mantentzen den erabaki politiko baten erruz hil ziren. Preso politikoak beraien etxetatik urru mantentzeko helburua duen salbuespenezko neurri politikoa. Salbuespenezko neurri honekin, dispertsioarekin, preso politikoen giza eskubideak urratzeaz gain, senideen eskubideak urratzen dira. Bai, salbuespenezko neurriak beraien senideengan eragiteak beraiengan duen eraginagatik, eta bai eta senidek beraien larruan pairatzen dituzten ondorioengatik ere. Argi Iturralde eta Iñaki Balerdiren kasuan bezala. Lasarte Oriako EH-tik ondorengoa salatu nahi du. Oraingoz, errepidean hil diren 16 senide eta lagun horien memoriaren errekonozimenduaren eskubidea urratzen ari da oraindik. Nun dago salbuespenezko neurri honek egunero preso politiko eta senideen giza eskubideak urratzen dituen politika honek eragindako 16 biktima hauen sufrimenduaren errekonozimendua? Noiz arte egongo da Argi eta Iñakiren memoria isildua errekonozimendurako inolako eskubiderik izan gabe? Senideek ere beraien larrutan pairatzen duten dispertsioaren politika hau biziarteko kondena bat baina gehiago da. Dispertsio politikaren ondorioz hildako 16 pertsona hauen errekonozimendu ezak adierazten duen modua. Gure herrian, oraindik ere, errekonozimendu gabe dauden biktimen memoriari eta familiari egiten zaien bazterkeri hau, ez da ulergarria, ez da onargarria ere. Lasarte Oriako EH-tren iritziz, gertatutakoaren egia mosaiko handi bat izan behar da. Egia ezberdinez osatutako mosaiko zabal bat. Egia guztiak maila berean ikusarazi eta errekonozimendu behar dira gizartearen aurrean. 15 urte daramazkigu iturri ofizialetatik ez bezala, Argi eta Iñakiren memoria kaletik eta herri ekimenetatik bizirik mantentzen. Errekonozimendu soziala beharrezkoa, baina baita instituzionala ere. Argi eta Iñakik ere errekonozimendu instituzionala izatea eskatzen diegu Lasarte Oriako udaleko alderdi politikoen, Eusko Jaurlaritzari eta dagokien instituzioei. Biktima guztien egia, justizia, erreparazioa eta diskriminazio ezaren eskubidea baitu. Era berean, dispertsioarekin amaitzeko deia egiten dugu. Dispertsioa 100 zauritu eta 16 hildako hauen erantzule zuzena delako. Giza eskubideak momentu oro urratzeko tresna delako. Eta euskal gizarteak hamaika aldiz horrela eskatu duela. Horregatik guztiagatik, dispertsioarekin amaitzeko deia helarazten diogu euskal gizarteari. Berau martxan jarri zutenei eta Lasarte Oriako udaletxeko alderdi guztiek. Dispertsioari amaiera emateko ordua da. Hiritar guztien eskubidekiko ardura izateko garaia da. Biktima guztiek, Argi eta Iñaki ere, egia, justizia, erreparazioa eta diskriminaziorik eza izateko garaia da salbuespenik. Hoxe da, Lasarte Oriako EH-tik egun honetan, gogoratzen duguna, azaltzen duguna eta adierazten duguna. Gracias.